Matrizeria Deusto eta GTS-eko langileekin batera. Gestampi, argi eta garbi esan nahi diegu, ez direla erabili eta botatzeko langileak. Beraien eskubideak borrokatuko dituzte eta guk beraiekin batera. Eusko Jaurlaritzari ere argi eta garbi esan nahi diegu, diru asko eman diotela Gestamp taldeari. Gu guztion dirua, langile hoien dirua eman diote Gestamp taldeari. Eta orain, diru hori erabilita, langile hauek kaleratu nahi dituzte. Tapia, Urkullu, hori onartezina da. Horregatik, larun bat honetan, manifestaziora etortzeko deia egiten diegu langile guztioi. Borroka da bidea, gora GTS eta Matrizeria Deustuko langileak. GTS!